Gai zerrendan puntu bakarra daukagu, eta da 2025ko aurrekontuaren onarpena. Suposatzen eta Bai. Atzaldean. Bai, da. 2025ko urterako 38.893.813 euroko aurrekontu bateratua proposatzen dugu udal gobernutik. Hortatik, 38.542.996 udalaren aurrekontua izango direlarik, 500.000 euskaltegi izana eta 5.000 mispiru aldena. Aurrekontu hauek gure herrixak dituen arrankei aurre itxeko eta herritarren beharrei erantzuteko helburuakin prestatu die. Azken urtietan gertatzen da bilen bezala, gaur egun bizi dugun egoera geopolitiko eta ekonomikoak eragin zuzena dauke gure bizitzan, eta ze esanik ez erakunde publikoen aurrekontuetan. Halabe, aurreko urteetako inbertsio gaitasuna gaindituko da urten, 10 milioi euroko inbertsiora iritsita. Bergarak sekula izan daben inbertsio mailaik handixena izango da. Erronkak handixea die eta legegintzaldi planian jasotakoak burutzeko aurrekontuak die honek. Aipatu beharra dago ezohiko egoera bat izango da lau, eta aurrengo urtietan ohiko inbertsio mailetara bueltauko da laudala. Esan bezala identifikatutako biharrak asko die, baina lehentasunak markatzea da gure inbiharreko bat, eta daukagun errealitatera egokitzu. Hori hola izan da, anbizio handiko proiektua aurkezten du. Bergaren urtietan itxeke egondien proiektu estrategiko batzui jarraipena eman, eta beste batzuk martxan jartzia ekingo gotzago. Bestia beste, alde zaharra biziberritzeko urratsetako bat izango die, Barrenkaleko berrurbanizazio obra eta San Martin plazaren itxura aldaketa. Uste dugu, olako esku hartze batek legegintzaldirako daukagun gainerako helburuentzako palanka izango dela. Hala nola, merkataritza eta zerbitzuen egonkortze eta zabaltzea. Era berian, udal eraikinetan hobekuntzak itxia proposatzen da. Udaletxeko eremuak berritsu eta herritarrei eskaintzen dotzegun zerbitzuak irisgarri xau eta erosu itxeko milioi bat euro bideratuko die. Agorrozingo kiroldeiko teiatua konpontzeko beste milioi bat euro erabiliko da. Eta Arrizuriaga jauregixan kultur proiektu erreferente bat egokitzuko da. Gainera, emakumeen etxia bertan jarriko da martxan, berdintasun politiketan sakontzeko eta herriko emakumeen parte hartziakin diseinatutako espazioa sortzeko. Jasangarritasuna be lehentasunezkoa da guretzat. Energia burujabetza sustatzeko 388.000 euro erabiliko die, eraikin publikoen teiatuetan instalazio fotovoltaikoa jartzeko. Hortaz gain, baserribideak hobetzeko eta mantentzeko 272.000 euro bideratuko die. Horrekin batera, boluko maldan segurtasuna bermatzeko 556.000 euroko inbertsioa egingo da. Bukatzeko esan, Laboratorium Museuan 10. urte horrena ospatzeko urte osoko programazio berezia prestatu dela. Oposizioakin be landu ditugu aurrekontuak, bilera ezberdinen ostian, beraiek indako ekarpen batzuk, interesgarri ikusitza 2025ko aurrekontu proiektuan txertatu ditugu. Esan genke, Bergararron bizimodua hobetzen jarraitzu nahi dugula, arlo ezberdinetako proiektuak aurrera aterata eta gure herrixan etorkizunean pentsauaz. 2025 urte oparoa izango da Bergararrontzat, urte luzietako eskaera batzurik erantzunengo dotzegulako eta beste hainbat proiektu berritzaile martxan jarriko ditugu. Eso zerra dirazen dizu edo, bueno, orduan proposamena izango litzeke aurrekontuk onartzea plantilla organikoarekin. 15 egunez jende aurrean egongo litzake erabakia eta ez balitze kontrako erreklamaziorik edo aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko lieke beste erabakirik hartu beharrik gabe. Hori esan da, onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da, 10 aldeko botokin eta 6 aurkakokin. Bai, kaixo, atzalde hon denoi. Lehenik eta bain, Aitorrek esan daben bezala, negoziaketa egonda eta bilduga hainbat aldiz, eta beti bezala nik uste dut girua lankidetzena izan dela, eta horri biliga gup. Ez da entzuten? Oin bai?
Horri bile garela diskutitzen eta ekarpenak egiten eta zuek erantzuten. Batzutan kostatu da informazioa lortzea, baina horri bile gara lankidetzan bintzat. Baina gure ustez, H. Bilduren 2025ko aurrekontuak ez dutze erantzuten bergarak epe labur eta hartaraino behar izango dituen beharrei, errankoi. Guk egin ditugu 22 proposamen, eta horietatik garrantzitsuena gure ustez kanpoan gelditu dira. Ez duzue ontzat eman, ez duzue onartu, ez duzue txertatu zuen aurrekontutan, eta, guretako oso importantia zen, eta ikuste dugu ez duzuela ontzat hartu. Aurrekontu hauek gure ustez ambiziori gabekoa dira, eta ikusitza 24an egindako inbertsioen gauzetzen maila eta 10-11 milioi inbertsio horiek ez du ikusten kudeatzeko gai edo kapazak izango zatenik. Ezezko botoa eman digu aurrekontuei, ze esan bezala onartutako proiektuak izan die proiektu txikiak edo eguneroko lanketan ibili zaeten, osabiztaten proiektuak, baina potoluak, funtsezkoak, mamitsuenak, kanpoan geritu dira. Eta adibide, hainbat adibide euskal hemen, adibidez, Martoko Zubiurre berrurbanizatzeko proiektua ez duzue onartu. Esan duzue, aurre proiektuen bat egingo duzuela, baina guretako ez da berdina. Proiektua bera, beharrezkoa dela, gero hori, maigaine edukitzea, albezain laizter hobatzeko eta itxeko. Mugikortasun plana, honen idazketa behezkatu dugu, eta nigo goratzen naiz, oindala 6 urte, parkina atzea botatzeko aitzakisa izan zala, mugikortasun plana bat beharrezko zala, ikusteko beharrezkoa zan ala ez, eta horrekin buelta gabitz, hainbat urte, eta hor gabitz hondikan, mugikortasun plan barik, 6 urte. Etxe bizitza gabeziari aurre egiteko politikak, etxe hutsen erosketa, hor gure proposamena esan partida potolo bat potentia aktibatzia, eta ez dugu ikusi horren asmorik, ez dugu ikusi hori inunbe gauzatuta. Proposatzen ginoen baita be, jubilatuen etxia, handitzeko, berrantelatzeko, Zabalotegiko gaztelekua, proiektua bintzat idaztia, zerbait aurreatzea horretan, eta erantzuna izan da, ikutu batzuk egingo duzuela, baina horraino, gehiago ez, orduan, motz geratzen da. Beste puntu bat, guretako oso importantia, egun arreta zerbitzua eta etxeetzeko zerbitzuak bateratzea, eta bisa batera abordatzea eta gestionatzea. Hori, beste zerbitzu batzuk, gure proposamenetan daudenak, eta ez dozue ikuste horren beharrik, eta ez dozue horren bultzatuko hori aurrera mateko. Eta beste bat, guretako oso garantzitu dena, sustapen ekonomikoa, hemen ez ginoa proposatzen inungo aurrekonturik, inungo kantidaderik, baina bai eskatzen ginoan planteamendua aldatzea, planteamendua askoz be proaktiboa izatea, ez ikusten dugu Bergara atzian gelditzen ari dela inguruko herrixekin konparatzen dugu. Horretaz gain, EH Bilduren aurrekontu proposamenak gure ustez, ez du herriak dituen eta izango dituen hemen urte gutxira, erronkei aurre egiteko proiekturik. Horren adibide, Next Generationeko proiektu horiek Bergarak ez du lortu bat ekartzea eta Arrasate eta Oñatik berriz lortu dituzte hainbat proiektu. Guk kudeaketarako arazoak ikusten dugu eta ambizio falta. Urte hauetan ikusten dugun proiektuak, gauzatzen dien proiektuak, askok 2017-2018tik urtiak datozte.
Momentu horietan, proiektuak inda zeren, maigainean zeren. Eta horiek gauzatzen joan dira, oso ondo. Baina ez du ikusten proiektu berririk, funtsezkoak, benetan estrategikoak, ez du ikusten maigainean ikusten dienik eta lantzen dienik. Orduan, gure ezeskoa bada kezkatu eta gaudelako eta, bueno, aurrekontu hauen aurrean, benetan ezin diogu baietza eman. Eskerrik asko. Bueno, Martinek aitzatu dituzun puntuz jun gehinket, igual komeni gartxa bentzat jate, baina nik lehenengo mai jarrinik honiko mai ganean zifra orokor batzuk, eta esan duzu modan, 22 proposamen aurkeztu dituzue. 22 horretatik 6 zuzenean onartu eta aurrekontuan txertatu ditugu 12 modu baten edo bestian jasota dare lortzen dugula, eta zela botzeu, segurasko batzutan igual badakizu zela lan itzen dugun, isa izara baten tamainoko estel baten gainean, eta hortan igual batzutan ez talako errezan, nun zer dagoen kokatuta ulertzia, eta salpenak emoterako orduan azaldu dugu gure ustez eskaera batzuk nola gure aurrekontu proiektuan jasota daren. Eta beste batzuk, beste proiektu batzuk baldintzitu egon lezerako, zeratik ez ginoan ikusten egoki jasotzea. Alabe esan dakoa, 6 onartu, 12 modu baten edo bestian jasota daren ulertzen dugu, 2 ez jatzue onartu, eta 2 udal kompetentziaz guztiz kanpodaren eskumenak die, eta horren inguruan inkluso proaktiboki beste erakunde batzukin lantzeko proposamena, eta jardun ginoan luze gai diferentietaz. Aitzatuta eta sartuta aitzatu izun batzutan, Martoko zio aurrekoa aitzatu oso proiektu eskatu zinuela, eta guk aurreko ontu proiektuan aurre proiektu bat garatzea proposatu dugu. Uste dut udal baten egondan edo zeinek badakizela enbergaura horretako proiektu bat ez dala zuzenean proiektuaren redakzionera juten, beti, urbanizazio estiloko proiektua dienean, aurretik aurre proiektu bat itzen da, esbozo bat landu eta horren gainean ondoren proiektua redaktau. Badakizue, eta hala da, aurreko esan duzu modan 17 legalizan landu zienak be aurre proiektutik hasi izan dielako, jakinekoa da. Mugikortasunean esan duzu eta 2019-2023 urtietan mugikortasun plan baten garapenan ibili ginen, aitzatu oso nolabait hori aparkalerukarekin lotuta eta nolabait horren emaitzaren baitxan beste gelditzu zala inpas baten, eta egisa da. Eta 2023 bukaeran mugikortasun plan horren zirriborroa jau zanean, akordatzen naiz, EAJ-ko taldiak nolabait horren anbizinua nahikoa esalak planteauta eta gu konpartituta, zegin zan elangetaretatik jasotako emaitza, segurasko esan inon anbizino maila beretetzeko nahikoa, baina aldi berian, arek, mugikortasun jasangarri banikoten ikuspegitxik danok ambiziosoa esala konpartitzen egoan plan batek deskartatzen haren biharra. Esan dakoa, mugikortasun plan bat bia dugu, konpartitzen dugu, plan generalaren lanketan hortarako oinarrizia jarriko die, eta plan generalak jasoko ditu mugikortasun plan jasangarri baten oinarri guztiak bere lanketan. Etxe bizitzaren inguruan beha itxatu oso, eta hortaz gure kompetentzikoa espaldin bada, gure kezka handi bat bada, eta de hecho legaldiko planian jasota daukagun helburutako bada, baina esaten ginuan kompetentzia jaurlaritza da, eta jaurlaritzarekin elkarlanen egin beharreko bideoa da, dakizuen moduan da salpenak emon gontzuen partzelaz partzela indako hausnarketaz, erekin batera egin beharreko bideo horretan, oztopuak momentu hontan ez dare gure eskutan. San Jose Pesaolotegi proiektuen redakzio eskatzen zinuen, eta hori be planteau inoan nolabait, eraikin bezala egoera optimoan espadare be mantenimentu lanak eta inbertsio txikixak itzen jarraitzen da, azkenengo urte askuan, oin be bai, eta partidak badare horretan jarraitzeko, baina edozein hausnarketa proiektu baten eta horren ejekuzioan dirua gauztago horretik uste dugula plan generalai begira inbiarrekoa diela, erabilera publikoko eremuak dien einean. Eta horren baitxan planteau ginoan, plan generalaren abantzeko dokumentua lantzearekin bat, bihar izan ezkero ondoren proiektua garatzea. Etxe-etxeko laguntza zerbitzua eta harin zerbitzua bateratzea eta abar horbe azaldu gontzuen, zaitxik ezinuan ikusten, bi zerbitzu ja berez nahikoa pixu daukenak bateratziak, kontratazio ikuspegitxik eukizezken baldintzak, aukera galerak eta abar. Eta horren inguruan bel, luze jardun ginuan. Eta gehixau, horren inguruan hausnarketa bat, azterketa baterako biharra identifikauta eta aurrekontuan jasota dagola. Sustapen ekonomikoan proaktibidadia eskatzen duzue. Uste dut, eta batzorretan komentau izan ditugula bai, horren inguruan proaktibidadiak aurreko legalditxik hasitza garatzen gabitz. Emaitzak
kojuntura be, erreza ez da momentu baten, segura asko nahi baino txikixoak izan dabe. Baina puntos jarraitzu alko nuke danetan, esan dut, aitzatu osun moduan Martinek, negoziazio prozesu bat egon da, puntos junga desgranatzen ze ikusten ginoan zerrez eta zeatik ez, esan dut, ez da izan momentu baten be, gai batekin be, erantzunik ez dugulako ikusten, zehatu argudiatzen eta zentzu horretan uste badagokigula gobernu moduan hori gestionatzea. Eta kudeatzeketa gaitasuna behin da berriz zalantzan jartzen duzu, ulertzen dut oposizio moduan hori nolabait gidoian sartzen dela, baina uste dut azkenengo 4 urtetara begiratu bestek ez dagoela, 2015-19 ez, inkluso atzerautik garatu ari zeren proiektuak hartu, garatu ditugula ikusteko, zeren beste grano pila bat asko mantenimentu faltari lotuta heldu eta aurreratzen gabitzela ikusteko eta bergarako ikuspegi lantzeko plan estrategiko bat eta bi legealdiko plan garatu ditugula ikusteko. Eta azkenengo legealdi hontarako landutako legealdiko plan hori garatzen gabitzela ikusteko. Momentu hontan, eta hau ez da publiko ondio, baina 150 inguruko garapen mailarekin. Orduan, helburuak oso argi zehaztuta dauzkagu, plan bat dago legealdirako eta hurrengo aurten eta hurrengo bi aurrekontuak be helburu horrei erantzungo dute. Mila esker. Bueno, nik bai puntuz dut luziegi izango litzakiela erantzutia, baina nik uste dut Gorka, 2 puntu bai gustauko jaten azpimarratzea ez, ze bat gainera, uste dut, konplizidade begirada hori bota doztazu, eta, bueno, aludiuta sentidunez, eta da mugikortasun plana, ez? Eta hor aipatu dozu bi aldiz, ambizio, ez eukala ambiziorik. Bueno, nik uste dut, garai hartan ambizioa baino, ez dut uste ambizioa zanik itza bai, nik uste dut, garai hartan esatezan azan eta EAJak hola planteau zeban, mugikortasun plana hura esan reala, han erabiltze zian datuak, inundik intxora ez zeren eguneratuta, bai, zian, eta bestela hartu akta, porque hori Lander eta Bixok egon ginen, datuak ez zian eguneratuta, zerbitzu asko eta asko karga-deskargako enpresak ez zian sartzen, zan plan bat, ezala inundik inora egungo realidadera egokitutako plan bat. Esan, nizerixua izan, eta hori ustot megainan plantea usan momentu harta, eta horra itxikerretira usan, bai, plana, eta esan gogoeta, eta, bueno, jarraitzuko zala lanketa hori itxen. Hortutikan, nik uste dut, urte batzuk pasau diala, eta gaur da pixkat hori da salatzen duguna, urte batzuk pasau dia, eta mugikortasun plan horrek airian jarraitzen da, boina apuari lotuta ete da on, edo ez, baina gauza da, momentu honetan ez daukagula mugikortasun planika, pasau dia, gutxienez, 4-6 urte, ez dauko mugikortasun, bueno, 4 bai, joan zan legealdi guztia entzat pasau da, mugikortasun plan horri aukitzeko, bai, urtero gabiz eskatzen aurrekontuta, mugikortasun plan balantzia, eta beti eskusak eta atzeratzen. Oin apuari lotuta, bueno, apua bebai, 4-5 urte tardauko dau, heltzen, eta hainbat proiektu apuari lotze jakoz. Ordan gutxienez beste, pasaudia 4 urte, beste 4 urte, plan gabe ongoga. Bai? Eta apuari lotuta, lotzen, ez, bebai momentu baten aipatu zen, San Josepe, Zabalotegiko proiektuen garapenak eskatu ginu zenian, bebai, bueno, apuaren inguruan, bebai, lanketa bat, eta, bueno, horrek bebai eragina aukileike da, bez, apuaren, ordan, apuarekin be, horrek, San Josepe eta proposatutako, ez, Zabalotegi, horrek bebai, maigaina, beste gutxienez, 4 urte, apuaren lanketak gutxienez 4 urte irauten da, ordan, da dana, ez, mugikortasunarekin gertau zana, atzera, bueno, beste proiektu batzu bebai, balintzatzen dituzue atzera. Eta Martinek esaten da bena, insistitzen dut, bidekuritze eta aipatu da Aitor, barkatu, Barrenkale apaitu dago Aitorrek, ez, proiektu gaurten haratuko dana, San Martin Plaza proiektu horrek idatzita zetozen, redaktauta zetozen. Ez dia, joan zan legealdikoak edo, aurretikoak dia. Proiektuen redakzioa oso garrantzitsua da, ez? Eta nik uste dut, guk horreitxik eskatzen ginoan, adibidez, Martokua zubi aurreko proiektuaren redakzioa. Eta ez daukazu zetan berrurbanizazio baterako aurre proiektua idatzi beharrikan. Idatzi leike dozu proiektua zuzenia. Eta benetako konpromiso bat hartu, ez? Eta hori da guk eskatzen duguna, konpromisoa. Zer, ez dela hemen urteak pasatzen dira, aurrera, eta garatzeke geratzen dira. Eta hori da pixkat, guk ikusten gabizenak gertatzen ari dana. Eta oin apuarekin, dana apuarekin lotzen da, eta
hemendik 4-5 urtera ikusiko dugu garatzen da, eta poliki herrisa atzuro geratzen ari da, eta hori da, mugikortasun planakin gertatu dana. Ingo da, momentu honetan ez dakigu Bergarak parkina bia da ben, ez da ben bihar, ze, klaro, mugikortasun planari baldintzatzen da, baina ez dakigu noiz irituko da. Eta dana da horrela. Proiektuen garapenak atzeratzen dira, Martoko, beste Martoko auzoguneko hori 2018an hasi zen lehen parte hartzea, 2025an dago, gare, ez da horre ikusten ondiokan, noiz ingo da, 2026an, eta 2018ko proiektua da. Proiektuaren hasiera orduan hasi zen, partaietzako lehenengo bilera orduan hasi zen, asmoa orduan azaldu zen, eta 2026 arte ez da garatzen hasiko urte batzuk pasau diala usteot. Eta hori da, Martoko, mugikortasun plana, eta oinapoarekin ikusiko dugu, noiz artitxo meako dugu. Bukatzearen, uste goz askotan konfunditzen zabitzela, lehenengo mugikortasun planaren jatorritxik, dakizu moduan, diagnostikoa 2018an kontratutako kontua zen, eta arek diagnostiko segurasko ez egoki batek ekarri zeban ondorengo prozesua baldintzatzea, eta hori momentu batzen inkluso konpartidua izan da. Edozen modutan, aitzan duzu moduan, eta ointxe bukaeran aitortu duzu, inleike proiektu bat zerotik eta Martoko Zubixaurre ardatzerako proiektua gauzatu, baina sinpliagoa dan planteamentu bat 2018an planteo zinuenean Martokoko erdigunerako parte hartze prozesu batetik hasi eta aurre proiektu baten garapenarekin hasi zen. Handik proiektuaren idazketan fasean dago, bukatu zat emoten leikena momentu hontan emoten dau, batzorderi pasauta dagona, hori konpartitzeko moduan dago bizilagunekin, eta ondoren, ez da egitze buru pasauta dago, ez da izteko, esango nik dokumento. Ez, proiektuan hartuta ez, eta horretik esaten den biena, ez dago bizilagunekin be konpartituta, ze konpromiso hartuta dago eta betetzeko asmotan, proiektu hori dagonean, bizilagunekin berrez konpartituko dela, eta ondoren ejekutatzeko esan duzu moduan ez dago fetxarik, 2026ko aurrekontuetan konpromiso kreditua hartuta dago. Ikusiko dugu hori zela baina, printzipioz konpromiso hori jasota dago pleno honetan. Edozen modutan, esaten dago moduan, hori hasi zen, partartze prozesu batekin, aurre proiektu batekin, eta gero proiektu baten desarrollau da, eta prozesu berdina plantatzen dugu ardatzerako. Eta denboretan be, konfunditzen zabit, ze azaldu ginen moduan, plan general baten hainbat fase dauzka bere garapenean, eta lehenengo agantzeko dokumentuaren idazketa ez da 4 urte luzatu jarko litzakeen kontu bat, ez da inundik inora. Eta hor planteatzen da definitzia ze eremutan daukan eragina bereziki plan general horrek, eta horrek baldintzarik baldin badauka eremu batzutan eukiko luke zentzua horrek atzeratzea bestela, desblokeauko lirake. Esaten nago moduan, ustot, nahazten dituzula bai denborak, bai terminuak, eta beste barik. Ustot, esan duten moduan lehen hau, kudeaketa gaitasuna zalantzan jartzuzetak esan dutena gidoiaren parte da, baina demostratzen gabitz, aurreratatzen gabitzela proiektu pila bat eta planteautako helburuak. Ordan, nire nahazketaren barban, noizko egongo da mugikortasun plana? Mugikortasun plana plan generalarekin batera egongo da. Baina 4 urte horren barruan, itxoinbiako dugu bukaerara edo lehenengo urtetik aukiko dugu edo noiz aurre ikusten da? Mugikortasun plana, dakizuen moduan dagoen dokumentu ez dagoen hartuta, baina erreferentzia moduan batzutan baliagarri da, eta mugikortasun plana egongo da plan generalean txertatuta. Bere diagnostikoarekin, bere garapenarekin, eta plan generalean ondorengo garapen osoan jasota. Ez da egongo mugikortasun plan bat bere hortan, mugikortasun plan baten oinarri guztia jasoko die plan generalean. Eta hori da, azkenengo batzordean Mikelen galderean ondorioz azaldu jakona, eta gero be, behin da berrez komentau izan duguna. Ni ez nahi sartuko mugikortasun plan da diskusio horretan, nik pixka bizino orokorra bat, gorka, bai da egisa, noski, guk egin ginoan 22 proposamen, eduki dugu zuekin, zuen taldeakin, proposamen horrek banan aztertzeko, eta noski, jaso dugu zuen erantzuna. Hori, balorean jartzen dugu. Baina hori, guk ez duguna konpartitzen da erantzuna. Ez? Eta orduan, eske esan duzu, bai, baina, zuek
zuen aurrekontua da, zuek erantzuna eman dozue gure proposamenei buruz, eta ez dugu konpartitzen zure erantzuna, eta horregaiti da gure ezezko botoa. Ez? Hori de cajon, baina, bueno, esatearren. Eta gero, sartuko bagina banan-banan, orokorrean guk ikusten duguna da etorkizunari begirako proiektuik ez. Ez du ikusten proiektu etorkizunerako. Eta adibidez, etxe bizitza esan duzu, eskumena ez dienak eta ez dienak. Bueno, eskumena badakigu Jaurlaritza, eskumena konpartidua izan leke. Ez da esaten, instituzioak, ordare entidade pribatua, promotoreak, etxe bizitza, arazo da etxe bizitza. Eta etxe bizitza gabezia da problemean gaur egun dagoena, herri guztietan da Bergaran ere. Hor guk inginuan planteamentu bat, inbertsio bat, konpromiso batzuk hartzeko, tartean etxe utzen erosketak, kudeaketak egitea, hor zuek zuen erantzuna izan zen, bazabiltzatela horretan, jarraitzuko zuela, behar bada elkarlan bat biharko dala, baina gu ez duguna ikusten da konpromisorik. Eta pixkat lehen ibilizaten hildotik, azkenian gauzak atzeratzea, horrek itzen dabena da, normalian, arazoa irten bidei bila, edo bentzet behar dien momentuan ez. Eta etxe bizitzen kasuan alokairuzko diru laguntza bat, zaukazuen asmoa kentzeko, kendu dozue, gube hori bez dugu konpartitzen, bileran bezan ginoan, guk usten dugu hori alokairukorako diru laguntza hori kendu dana manteniun biazala, eta naiz da erabili ez erabili, beste gauza bada ze baldintza guztot horrek ere komentau ginoana, ezta? Eta orduan guk orokorrean partidaz partida nahi buzu janlekigu eztabaidatzen, usteot euki ginoala eztabaidatzeko, komentatzeko aukeria bileretan, baina ikusten duguna da hori, ambizio gutxikoa, naiz da aurrekontua potoloa izan, ambizio gutxikoa, ez da berdina, ez? Eta guk baloratzen duguna da ambizio gutxiko aurrekontua dela. Eta uste dugu, komentaudan bezala boto azalpenian, gu hainbat alorretan, inkluso bailara mailan, Bergarak bere posizioa o bere, uste dugu, galtzen ari garela. Atzera gelditzen ari garela, hainbat alorretan. Eta horregatik ikusten duguna da, aurrekontuak ez dutela laguntzen, Bergarak dauzkan erronkai, etorkizunari begira erantzuteko. Esan dozu moduan, eukideun konversazio guzti horretan erantzunak ez dizu konpartitzen, balorazio bat egin dozue, eta egin dozun ondorengo beste guztia balorazio bat izan da. Ulertzen dut, zeuena dela, hori da, zuena, baina guztu konpartitzen, esan du moduan, plan estrategiko bat landu zen aurreko legaldixan, bi legaldiko plan landu, maila tekniko eta politikoan landu ditugu, konpartu ditugu eta publiko ditugu, eta horrek garatzen gabitz, eta horren artean, noski, helburuetako bat bada Bergaren posizioa, eta nola baitxe bere zunerazio hori lantzea. Jarraitzuzun adibidetan, jarraitzu alko genuke berrez bueltaka, aipatu dozulako diru laguntzarena, diru laguntza hori badakizu Jaurlaritzak eta zebala diru laguntza lerro espezifikoat, eta urte osoan ez da eskoera bat egon. Eta hortik zentzu guztia zeukan, eta de hecho aurreko urtean balora usan mantentzia ikusteko ze evoluzio zeukan urte betian espaldin badazkariarik egon, logikoa da gauza jartzen dien moduan biharra dagonean kentzia biharrik ez dagonean. Eta kasu hortan horrek ez zeukan inongo zentzurik. Eta esan duzu moduan, gure kompetentzia izan edo ez, gure kezka dienean beste lanketa horretan jarraitzuko dugu. Eta esan dut, gure legealdiko plania helburu moduan dauzkagu. Orduan, esan duguna, balorazio bat da, zuena da, guk oso diferentia itzen dugu, eta uste dugu gaur hartu ditugun aurrekontuak Bergaran garapenerako eta bizikalidadean esendotzeko balioko eskuela. Bukatu zaten mongo inuke, ezoiko pleno hau, ni esker.